Erreketiak aieka batetik, eta falangistak ere iluntzako beko plaza hartu zuten. Izugarria zen indarkeria, izugarria zen jazarpena lehenbiziko ordutan. Eta Frantziska Iragorrik gertakari bat, egun oitako gertakari bat, holaxe kontatzen du. Eta kale joan ginen, eta kalea zegoen dena betia. Eta gure amako 20.000 bialeiak. Eta, pixka eta ikusin behar dugu esan ginen alkarrei. Hogeiak hartu genitxun, eta pixka bat ikusten ginen, ja iztutu ginen, porque, hango kanta, hango ejua, gaine ikusten zin, elduzila amurra zeiokin batzu behintzat, bestik gaizki, porque gozia eta komeia. Eta orduan hori hartzen eskatxa batzuk, ikurriña hartu, eta xabalen, intzuten hankapetu. Eta nahi hola besotik edut esan zen, Frantziska, hau zanpatzea, kostako zatxu erki, nik hau zanpatuko dutela. Eta inberko zu ba. Pues ez dut ingo, orduan xabaleko guk lehen hau dematin sagardote egin unan bian, eta klaro hango txokuan berri banek egilenik. Eta initzan, atetikan sartu, beko eskaileratik atera, ditxe hogili gabe. Eta amak esan zin, ama, Frantziska, no jozu hogilak? Hogilak ez du karri. Porque eskuan etu minu galdu txut. Eta ze pasatzatxuzte bat, hola eta hola. Eta atxegu karrista gero minu karrista fina zen. Zer santzatxuzte, bandera zanpatzeko, eta bai, inongo banderik ez da zanpatu berta, erkintzu ez zanpatzia. Hogei gaya basuko dugu egun bat.